Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur gurekin izango dugu Berta Garzia. Bera Iruñerriko mugimendu feministako kidea da. Eta urtarrilaren 30ko grebarekin bat egin dute. Beraz, horri buruz hitz egingo digu. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticiasekoarekin hasiko gara. Titularrak nupeko funtsak 1936ko kolpearen ondoren Nafarroan 29.085 errepresio ekintza frogatu dituela dio. Argazkian, Sánchez foru berriko konstituzio auzitegira eleginez estreinatu dela aipatzen du. Pentsioak 0,9an igotzea onartu duela eta gutxieneko soldataren igoera planteatzen ari dela. Bestalde, Nafarroak alokairuen prezioak mugatzeko neurriak hartuko dituela nabarmentzen du gaurko notiziasen azalak. Eta Txiditek eskuinak etaren mina erabiltzen duela esan eta Navarra Suma sutu egin dela ere jasotzen du. Horretaz gain, Navarra Sumak eskola programa batean baskoiekiko eta euskararekiko erreferentziak aldatu dituela jakinarazten du. Baita nekazariek eta abeltzainek diru laguntzak eta kalte ordainak jasotzeagatiko zergak ordaindu beharko dituztela ere. Gainera, Tarragonako leherketa batean hildako bat eta desagertutako pertsona bat izan direla ere dio notiziasen azalak. Bukatzeko, azalaren azpiko partean, Alde Zaharrean hotela eraikitzeko dagoen proiektuari, uholdeek argan utzi duten zaborrari eta Oteiza Fundazioko erreleboari eskaintzen die tartetxoa. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Albiste nagusia, Nafarroak etxebizitzak alokatzeko abusuzko kontratuei zerga zigorra ezarriko diela da. Argazkian, Sánchez eta ministro guztiak ageri dira, lehenengo kontseilua egin baitute. Diario de Navarrak gobernuak pentsioak 0,9an igoko dituela azpimarratzen du gainera. Horretaz gain, 2017an jaiotako 6.000 aurrentzat aurrematrikularako gida bat eskaintzen du egunkari honek. Eta Txiditek eskuina etarekin hobe bizitzela esan zuela nabarmentzen du. Fiskalak Zerdanek Iriarteren ohorerako eskubidea urratu zuela esan duela ere jasotzen du azalak, fasista deitu zionean. Gainera, txupinazoa nork botako duen erabakitzeko modua dela eta berriz ere Iruñean eztabaida hasi dela aipatzen du Diario de Navarrak. Eta bukatzeko, osasuna rekreatiborekin gurutzatuko dela dio. Gara egunkariarekin jarrai dezagun. Titularrak Madrilek Nafarroako kode zibila konstituzionalera eramango duela dio. Argazkian aldiz ministroen lehen kontseilua ageri da. Bestalde, Johnsonek Eskoziak beste independentzia erreferendum bat egiterik ez duela nahi ere aipatzen du Garak. Eta Iran hegazkina eraisteagatiko haserrea atxiloketekin baretzen saiatu dela. Horretaz gain, ertzaintzak Voxen kontzentrazioa ospatzen ari zen bitartean preskribitutako 2012ko agindu batekin pertsona bat espetxeratu zuela jasotzen du azalak. Eta bukatzeko, Ela eta Osasun sailaren artean polemika sortu dela bi hautaketa prozesurengatik. Berriarekin jarrai dezagun. Borja Sémperrek politika utzi... Berriarekin jarrai dezagun. Borja Sémperrek politika utziz etapa bat bukatu duela jasotzen du Berriako azalak. Horretaz gain, Portugalete eta Loiu arteko urpeko tunelak 3 kilometro izango dituela jakinarazten du. Baita Jaurlaritzak ez duela joko aretoak irekitzeko baimen gehiago emanen ere, plana berritu arte bederen. Bestalde, Johnsonek Eskoziari independentziaz beste erreferendum bat egiteko aukera ukatu egin diola jasotzen du Berriak azalean. Espainian, gobernu berriak pentsioak 0,9 igo dituela nabarmentzen du. Eta horretaz gain, Katalunian, Tarragona ondoan lantegi kimiko batean izandako leherketaz informatzen du. Pertsona bat hil eta 6 langile zauritu baitira. Bukatzeko, bi elkarrizketa jasotzen ditu. Lehena, Iker Irribarria aspeko pilotariari egindakoa. Eta bigarrena, Aitor Etxebarria musikariari. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Espainiako gobernuak Nafarroako foru berriaren eguneraketa errekurritu duela da. Horretaz gain, Belaguako aterpea udaberri bukaeran irekitzeko prestatzen ari dela ere aipatzen du Euskal Herria Irratiko horri nagusiak.
Eta bukatzeko, gaur zizelkariak dokumentala zaldiko maldikon pantailaratuko dutela jakinarazten du. Aipatutako albisteetaz gain, Nafar gobernuak haur eta lehen hezkuntzan eskola publikoetan matrikulatzeko kanpaina abiatu du. Nafarroako gobernuko hezkuntza departamentuak 2020-2011 ikasturterako eta haur eta lehen hezkuntza zikloetarako aurre matrikularen ohiko epearen barnean ikastetxeetan onarpena egiteko kanpaina aurkeztu du. Jaso dezala eskua publikoan ikasi nahi duenak. Goiburua aukeratu du aurten hezkuntza departamentuak. Izena ematean foru komunitateko hezkuntza sare publikoa lehenestera animatzeko ikasleak. Hezkuntza kontseilariak Carlos Jimenok familia unitateak animatu ditu ikasleen aurre matrikulak ikastetxe publikoetan egitera, eta eskola publikoetako hezkuntza komunitateek duten kalitatean nabarmendu du. Jimenok alboan Gil Sevillano hezkuntza zuzendaria zuela, agerian jarri du eskola publikoak duen balorea, gertutasunagatik, auzoetara irekia egoteagatik eta Nafarroako hiri eta herri guztietako nortasun ikur izateagatik. Hezkuntza kontseilariak gaineratu duenez, eskola publikoak hezkuntza sistema egonkorra bermatzen du, berdintasunean oinarritua, bikaintasunari begirakoa, baterako hezkuntza eta barneratzea eskaintzen dituena, eta aukera berdintasun eraginkorra sustatzea eta bazterkeria oro ezabatzea oinarrizko xede dituena. Halaber, Jimenok adierazi du hezkuntza publikoak aukera ematen duela nahi den hizkuntza ereduan ikasteko, Nafarroako edozein tokitan bizi izan da ere. Ikusitzagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, goizeko lehen orduetan, hegoaldeko haize zakarrarekin jarraituko dugu, bereziki Bizkaian eta Araba mendebaldean. Alabaina, goizak aurrera egina ahala, haizea pixkanaka baretzen joango da. Gainerakoan, goizean, hodeiak eta ostarteak izango ditugu, baina eguerdi ingururako fronte bat hurbilduko zaigu mendebaldetik. Pixkanaka lainotu egingo du, eta naiz eta frontea oso aktiboa ez izan, euri pixka bat egin dezake egunaren erdialdeko orduetan, orokorrean oso euri gutxi. Temperaturari dagokionez, aldaketa gutxi. Bihar, ostegunean ere, hegoaldeko haizea izango dugu hizpide. Berriro ere zakartu egingo baita, bereziki mendebaldeko eskualdeetan. Haizeak temperatura igoarazi egingo du, eta baliteke Kantauri isurialdean 20 gradura hurbiltzea. Hodeitza aldakorra izango da. Egun hasieran ostarteak nagusituko dira eta arratsaldean hodeituz joango da. Horrela, azken orduetan baliteke lehen tantak botatzea mendebaldean. Ikusitzagun gaurko eguneko efemerideak. 1929 urteko urtarrilaren 15ean, Martin Luther King politikari estatu batuarra eta Nobel saria 1964 urtean lortu zuena jaio zen. Egun berean, baina 2001 urtean, Wikipediaren lehen bertsioa ingelesezkoa interneten zabaltzen hasi zen. Eta duela 8 urte gaurko egunez, Manuel Fraga Iribarne, politikari, diplomatiko, idazle eta agintari espainiarra hil zen. Udalergetako albisteak ikustera joango gara orain. Etxaurin, Etxauri itsasu marrazki lehiaketa zabalik da, eta otsailaren 21 arte aurkeztu daitezke lanak. 3 eta 12 urte bitarteko aurrek har dezakete parte, eta itsasuko aurrei erakusteko Etxaurirekin erlazionatutako zerbait marraztu beharko dute. Horretaz gain, igande honetan, auzolanean aritzeko deia luzatu dute, goizeko 12etan karpa desmontatu ahal izateko. Eguesibarren aldiz, familien arretarako zentroak urtarriletik ekainera arte izango dituen jarduerak aurkeztu ditu. Izen emateko epea otsailaren 1-tik martxoaren 17ra izanen da, eta aurrendako, gazteendako, helduendako, 60 urtetik orakoentzako, familientzako eta kontziliaziorako jarduerak egingo dira. Hala nola, topaketak, hitzaldiak edota tailerrak. Datorren aste artean, adibidez, urtarrilaren 21ean, gutxiago edukita, zoriontsuago izatearen inguruko hitzaldia egongo da arratsaldeko 5etan. Programazio osoa webgunean kontsulta daiteke. Bukatzeko, Iruñean, dantz zikloari amaiera emateko, aste honetan,
Kanan Jusel Pekisten ikuskizuna izanen da bihar eta Carmen Larrazena larun batean, biak Iturramako Zibiboxean. Gaur, La Faktoria zentroko ikasleek haien sormen lanak aurkeztuko dituzte. Ikusleekin elkarrera egintasunez jardute aldera. Esan bezala, bihar, Kanan Jusel Pekisten dantzari eta koreografo turkiarrak hartuko du txanda All About My Heart muntaia aurkezteko. Eta larun batean, zikloari amaiera emateko, Dinamo Dantza eta Carmen Larrazek euren Electrical Body lana erakutsiko dute. Electrical Body sorkuntza koreografiako prozesu bat da. Mugimenduaren bidez, ikertzen duena izaki bizidun gisara, elkarrekin lotuta mantentzen gaituzten energia indarren edertasuna. Proiektuak Nikola Teslaren zenbait gogoeta ditu inspirazio iturri. Esaterako, gizakia argizko izaki gisa ikustea eta lurrarekiko orekan jarduteko aukera. Era horretan, inguruarekiko harmonian legokeen makineria energetiko bat sortzeko. Emanaldi guztiak 8:00 hasiko dira eta sarrerak 3 euroan daude salgai, Iturramako Zibiboxean bertan edo internet bidez. Gaur gurekin platoan Berta Garzia dugu, bera Iruñerriko mugimendu feministako kidea da. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta etorri zara pixka bat kontatzera zuen atxikimendua urtarrilaren 30ko grebara, ezta? Bai, hori da. Azkenengo, asteetan, ibili gara Euskal Herriko mugimendu feminista honekin nahiko murgilduak eta, uste dugu ja geratzen dela nahiko gutxi egunarako, egun garrantzitsu horretan eta eman nahi diogu azkenengo 2 aste hauetan indarra eta saiatzeko batzen emakume feminista guztiak ere greba honekin. Eta zergatik erabakitzen duten atxikimendu hau egitea? Bai, uste dugulako bizitzak erdigunean jarri behar ditugula eta aprobetxatu behar dela greba orokor honekin amaitzeko edo gure egunero bizitzen ditugun zapalkuntzak aldarrikatzeko eta horiekin bukatzeko, ari gara indarkeriaz hitz egiten, ari gara hitz egiten prekarietateaz, emakumeok bizitzen dugun prekarietateaz, ari gara familia patriarkalaren ereduaz edo kontsumo ereduaz, sexualidade eredu hegemonikotaz, gauza pila bat daudela gure bizitzan egunerokotasunean zapalkuntzan eragiten eta uste dugu hori greban erdigunean jarri behar dugula. Eta gainera ikusten dugu importante nola azkenengo hilabete eta urtetan sektore bakoitzak egin dituen kalean bere aldarrikapen propioak, mugimendu feminista alde batetik, pentsiodunak bestetik, gazteak, langileak, ongi etorriko zitzaigula denok batera egun berdinean aldarrikapenak guztiak batuz eta denok kalean egotea elkarrekin. Eta adibidez, greba deialdi hau egin zuten sindikatuen eskaintzekin bat zatozte, ala zuek badituzue beste batzuk igual konkretuagoak, ala desberdinak? Euskal Herriko eskubide sozialen kartan gaude guztiak, daude sindikatu batzuk eta daude ere herri mugimenduko hainbat eragile. Orduan denak ados geunden greba honekin egiten ziren aldarrikapenak, denon aldarrikapenak izan behar zirela, orduan egin genuen ariketa hori nola baitez, pentsiodunak sartu zuten beraien aldarrikapena, eta gainontzeko guztiak hartzen genuen gureak bezala, eta hori berdina gertatu zen gure aldarrikapenarekin, gure aldarrikapenekin, eta sindikatuek ere barrenatu dute, eta horiek izango dira aldarrikapen nagusian guztientzako eskubide sozialen karta bezala. Eta zuek, berez greba honekin eskatzen dena da lan baldintza duinak ez, eta bizitza duina ere. Eta nolakoa uste duzu dela egoera hemen Nafarroan gai horrekiko? Bai, hemen eta toki guztietan bezala, askotan hitz egiten da lan baldintzen inguruan, eta importantea da, soldataz hitz egitea, lanalditaz, soldata arrakala kriston arazoa dagoela edo kagula horrekin, eta gauza horiekin pausuak eman behar direla, baina ere bizitzan ere pausuak, eta bizitzan ez bakarrik lanari dagozkion arazoak baizik eta egunerokotasunean jasaten ditugun zapalkuntza, ez? Indarkeri matxista ikusten dugu nola
egunero ematen da, ez, bai emakume asko sufritzen dutelako beraien etxetan, kaleetan eta hilketa ematen direlako, baina baita ere eredu heteropatriarkal honek inposatzen zaizkigulako emakumeok objektu bat bezala eta hori bizitzan pairatzen dugu, ez. Hor zentralidade handia hartuko du greba honetan, martxoak 8 egunetan bezala, zaintza lanak aitortza eta banaketa egin behar dela, eta enplegu bezala konsideratzearena ere ikusten du garrantzitsua, ez? Zaintza lanak beti ezkutuan ematen dira eta emakumeongan erortzen dira eta oraindik ere horrelakoak ikusten dugu egunerokotasunean. Orduan, horretaz hitz egitea importante eta horretan neurriak hartzea, bizibilizatzea eta ikustea denon zaintza lanak denonak direla, garrantzitu bezala hartzen dugu. Beraz, emakumeen bizi baldintzak bai direla gizonezkoenak baino okerragoak, ez? Bai, hori, zaintza lana dauka pisu handia eta oraindik egun gure gainean erortzen da, zerbait naturala izango bazen bezala guztiona izan behar zenean, ez? Gero lan munduan ere askotan ez gara konstiente, baina gu bizitzen dugu eventualidade gehien, bizitzen dugu prekarietate gehien, gaudelako kondenatuak lan egiteko lan feminizatuetan, non soldata bajuak dira, lanaldi partzialak horrematen dira, lan hitzarmenak oso kaskarrak dira, gainera ematen da, eta Nafarroan bereziki daukagu adibide importante, baina kontratazioetan diskriminatzen zaigu, adibidez, hemen Nafarroan Volkswagenen ia emakumerik ez daude lanean, eta hori ez da kasualidadea, edo hori ez da guk ez dugula bertan lan egin nahi, baizik eta diskriminazio aktibo bat dagoela eta horrekin amaitu behar dugula, eta hortik dator ere soldata arrakala, ez? Eta gainera horri gehitzen badiogu egunero pairatzen dugun indarkeri guztia, arrazakeri guztia, eta evidente gure bizitza asko sokerragoa da gizonezkoena baino. Eta egoera honen ardura, edo egoera olakoa izatearen ardura, norena da? Guk uste dugu azkenean erantzukizun gehiena daukana badela gobernua, ez? Greba honekin batzutan igual batzuk pentsatzen dute Estatu Espainoleko gobernuari begirakoa dela, ari garelako aldarrikatzen hainbat kontu Espainian erabakitzen direla, gizarte segurantza, pentsioak edo lan esparrukoak, baina Nafarroako gobernuak ere neurriak hartu dezake gai horien inguruan, ez? Eta praktikara eraman. Ikusten dugu nola ateratzen dira argazkietara, salatzera emakumeon prekarietatea, indarkeria matxista, baina argazkietan geratzen da, eta gero benetan aukera daudenean gauzak aldatzeko, aurrekontuetan bezala, aurrekontua jarraitzen dira izaten lehen ziren bezala, ez bat ere feministak, neurriak ez dira hartzen, ez? Eta eskatzen duguna da argazkietatik atera eta goazen idaztera instituzioetatik zenolako benetazko neurriak hartuko dituzten gure aldarrikapenak benetan aurrera eramateko eta sistema injusto honetik atera ahal izateko. Eta lehen ere aipatu duzu hori, martxoaren 8an egindako greba, eta horren ondoren aldaketaren bat egon da, esango zenuke, orain arte. Bai, da como hasieran igual zaila, esaten duzu egiten dugut greba, baina dena egunerokotasunean, como que dena jarraitzen du berdin, baina nik uste dut bai boteretu gaituela emakumeei kolektibo bezala, ikusi da zenolako kapazitatea daukagu mobilizatzeko eta kaleak beti izan ditugu izugarri, martxoak 8etan, eta zentralidadea eman diogu hainbat gaiei izkutuan zeudela eta behintzat jendea kontziente izateko emakumeon indarra alde batetik eta gure aldarrikapenak zeintzuk diren eta zenolako zapalkuntzak jasaten ditugun, hori lortu dugu egotea erdigunean. Orain lortu behar duguna da erdigunetik goazen praktikara eramaten, baina bai orain zailagoa dela jendearentzako izkutatzea edo esatea ez gara kontziente edo zailagoa daukate eta behintzat hori lortu dugun ikuste. Beraz, greba bai efektiboa izan dela kasu honetan? Bai, askotan igual esaten da, greba batek ez du zertarako balio. Ja, hori urteetan modan egon da, ematen du grebak egiten direla eta gero ez dela gertatzen. Egia da justo azkenengo egunetan ikusi dugula adibidez Frantzian, eta horrekin bada oso adibide
oso adibide ona, nola egon dira denboran grebak egiten eta lortu dute gobernu atzera egitea, baina hemen ere bai egin ditugu hainbat greba eta igual ez da egun batetik bestera Frantzian gertatu dena bezala gertatu, baina bai zoazela boteretzen alde batetik, ideologizatzen nolabait ere gizartea eta instituzioak interpelatzerakoan zaioagoa jartzen diegu gauzak ez egiteko. Beti eskakeatzen dira, baina geroz eta zailagoa badute hori egiteko. Eta balio badute greba egitea eta argi izan behar duguna da inork ez digula ez eroparituko edo borrokatzen dugu sistema heteropatriarkal honekin amaitzeko edo bestela jarraituko dugu horrela bizitzen beti. Garrantzitsua da grebetan parte hartzea. Bai, oso garrantzitsua eta kaleak hartzea, bizibilizatzea, guk esaten dugu, guazen greba honetan parte hartzeko, baina guazen gainera gure aldarrikapenak presente eta erdian egoteko, beti esaten dugu, geratzen garela pixka bat margenetan bezala, guazen erdira, eta baldintzatzera instituzioak, baldintzatzera gizartea, baldintzatzera gure kideak ere bai, interpelatzeko mundu guztia, eta bakarrik borrokan lortuko ditugu gauzak, ez da egun batetik bestera gertatuko dela deke norbaitek esango digut hori, hau guztia zuentzako kontziente izan behar garela sistemarik interesatzen zaiola zapalkuntza egotea, gu guztiak bananduak egotea, bakoitzak bere arazoei propioei begiran geratzea eta horrekin amaitu behar dugu kaletik. Eta orain hain gutxi gelditzen dela urtarrilaren 30erako, nola zabiltzate antolakuntza lanetan? Mugimendu feminista beti bezala batzarretan eta asanbladatan antolatu gara eta horrela jarraitzen dugu. Eta orduan alde batetik Iruña herrian adibidez egin ditugu bi batzar irekiak bertan eztabaidatzeko zeintzuk izango diren Nafarroan edo Iruña herrian aldarrikapen nagusiak, zenolako ekimenak egingo ditugun, edo zenolako egunean nola hartuko dugun parte bizibilizatzeko gu ere. Baina gainera auzo eta herrietan dauden greba batzordeetan ere gaude emakume feministok bertan ere gure aldarrikapenak egoteko, bertan ere gu izateko eta greba feminista izaten lortzeko. Eta konkretuki hori Iruña herriko feministen aldarrikapen nagusiak zeintzuk dira? Suposatzen dut lehen aipatu dituzunetik hortik batzuk, ez? Bai, alde batetik, lanari dagokionez, Nafarroako gobernuari interpelatzen diogu eta neurri zehatzak hartzea, soldata minimoak, soldata lanaldia, gero pentsioak ere, pentsio minimoak komplementatzea, emakumeo jasaten dugulako oso pentsio gutxi, eta ari gara hitz egiten batzuk bizitzen dutela 400 euroekin eta hori imposiblea dela, baina gero ere neurriak hartzea egun ematen den indarkeri eta zapalkuntza guztiei, Eta egia da gero, hortik pixka bat aterrizatzen nolabait, joko dugula pixka bat kontsumo ereduan ere ematen den zapalkuntza eta bai emakumeon eredua, Inditex nola erabiltzen gaituen gu eramateko gizartean objektu bat bezala, baina gero ere zenolako zapalkuntza egiten den beste herrialdetan Bangladeseko langile bezala, gehienak emakumeak direla, eta horiek jarri nahi ditugu zentroan eta horiek bizibilizatu, eta hor joko dugu pixka bat, kontsumo eredu eta implikatzen duen guzti hori. Eta norbaitek zuekin bat egin nahiko balu, nola zer egin behar du? Batzarrak irekiak dira, orduan edo zeinek parte hartu dezake, gero greba batzordetan ere bagaude, sare sozialetan, datorren larun batean ekimen bat egingo dugu eta hor publikoa da eta edozein etor daiteke eta greba egunean bai egin dugula deialdia denak brazalete morearekin joateko, orduan luzatzen diegu emakume feminista guztiei urtarrilaren 30ean brazalete morea jartzeko, kalean ikusiko garela eta identifikatuko gara horrekin, orduan erreza egingo zaigula. Eta horren bukatzeko, behin urtarrilaren 30 eta gero, baduzu ideiaren bat jarraitzeko, zeia berehala ere berriz helduko da martxoaren 8. Bai, justo hilabete bat baino gutxi gehiago izango dugu, orduan zean reto nagusia izango da martxoak 8 prestatu, eta egia da grebak utziko dituen posoak aprobetxatuz, horiek hartu eta horrela elikatu datorren
martxoak 8 hori prestatu antolatu, zer egingo dugun, zen nolako ekimenak eta nola berriro aterako garen kalera, eta jarraitu pixka bat elikatzen gizartea feminismoarekin, bustitzen mundu guztia eta gure aldarrikapenak kalean egoten etengabeko batean. Beraz, gelditu gabe, Gelditu gabe. Oso ongi, mila esker, ona etortzeagatik, eta guztia ongi joan dadila. Eskerrik asko. Eta orain, goazen aste hontako agenda errepasatzera. Bihar, ipuinaren ordua ospatuko da Arrosadiako Zibiboxean arratsaldeko 6etan. Larunbatean, aurrendako safari euskarazko antzerkia egongo da Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6etan. 3 urtetik gorako zuzendua dago eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Hurrengo egunean, igandean, Asterix edabe magikoaren sekretua zinema euskaraz egongo da Burlatako kulturetxean arratsaldeko 6etan. Sarrerek 2 euro balio dute lehenago erosiz gero edo 3 euro lehiatilan bertan erosita. Igandean ere, baina arratsaldeko 6etan, baloreaken ikuskizuna egongo da baluarten. Sarrerek 12 eta 16 euroko prezioa dute. Gainera, aste osoan zehar, Yamaguchi Tori jaialdia ospatzen ari da Yamaguchi parkearen inguruan. Kultura japoniarraren inguruko jaialdia da eta ekintza desberdinak daude. Larunbatera arte ere, Iruña beltza ari da ospatzen, eta honen barne mintzaldiak, mahai-inguruak, ibilbide antzeztuak eta bestelakoak aurki daitezke. Gainera, larunbatera arte ere dance jardunaldiak ospatzen ari dira Iturramako Zibiboxean, eta urtarrila osoan zehar, urtarrilaz Sanduzelaiko Zibiboxean jarduera desberdinekin. Bukatzeko, Ziudadelako labean, 3 ari-hori erakusketa bisitatu daiteke otsailera arte. Orain eta gaurko saioarekin bukatzeko, Lier taldearen bideoklip batekin utziko zaituztegu. Otsailaren 28an diska berria kaleratuko dutela iragarri baitute. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Bareak badu ezin egon bet ertzean bizi nahi dugun onken gure lurrean nardari zoak natxura dakar sismora foan
sismo